Patxik, azken 5 urteak adorea pilatzen eman zituen. 5 urte Aigor mespretxatzen eta korrotatzen zuela ametitzeko. Aigorrek, Patxiren familia errespetagarria izateari utzi zion aspalditxo, bai eta gelakide erosoa izateari ere. 40 aldia, aitzakia aproposa zen Aigorri agur esateko. Segurkerasun kontua zen, etxea txikia zen, denbora gehiegi toki estuan hainbeste jende ara eta ona ibiltzeko. Aigorrek ez zion balio adibidez kalera maskota gisa paseatzea irteteko ere. Aigor paretik kendu behar zuen ezinbestean, nola edo hala, bai ala bai. Wallapop zen konponbidea. Aigor izeneko 2 metroko Birmaniako pitoia salgai. Patxik, ordenagailuko teklak zanpatzen zituen zeharka logelako bazterrera begiratzen zuen bitartean. Han, kristalodiko tanga barruan, Aigor. Ez jaki. Edo bai. Izan ere, Patxik beti pentsatu izan zuen pitoitzarura adimen handiko izakia zela. Bera baino pauso bat aurrerago zihoala beti. Zureak begi bat ireki zuen eta bere nini zorrotzat Igor zeharkatu zuen mehatxari. Aigorren mihiztzatibituak zartailu baten gisa tangako kristala golpatu zuen zast! Goze zenean egiten zuen hori? Patxik txistua irentsi zuen. Patxik erdi dardarka ordenagailuko pantaila begiratu eta Wallapoperako iragarkia idazten jarraitu zuen. Bizkarrerkin pantaila estaliz, Aigor pitoiak zertan erizen ikusi ez ezan. Ordura arte idatzitakoa errepasatu zuen. Bere monstruo gelakidea maskota adeitsu eta divertigarri gisa aurkeztu nahi zuen. Horrela jarri zuen, Aigorrek afalordua 8:30 behar du ezinbestean. Bestela, bere terrainetik irten eta bere kabuz heltzen dio bere behar horri. Baina, nahi eta ere, ezin gezurrik esan. Patxik ezin zuen ahaztu Aigor pitoiak etxeratu berritan, bere aizpa txikiaren hamsterrak nola irentsi zuen. Patxik hamsterraki ez egin zuela, esan zien guraso eta aizpari. Orduan salatu izan balu, berriro begiratu zuen sugetzara. Bere begi zartatuek bizkarrean iltzatuta zituen. Patxik kopetako izerdia kendu eta iragarkia idazten amaitu zuen. Edozein eskaintza onartzeko prest. Edozein. Iragarkia igo eta zain geratu zen. Erantzun baten zain, inoiz iritsiko etzen erantzun eta eskaintzaren zain. Nork irekiko zion bere etxeko ateak bizilagun berri bati. Egun, herriko kaletan omen dabil ara eta ona. 40 alditik ihes egitea pentsatzen baduzue, badakizue hor kanpoan zer aurkituko dezakezuen. Abisatuta zaudete, ni badaezpada etxean geratuko naiz.